Diktadorearen heriotzaren 50. urteurrenean, Nafarroako gizarteari bidali ahal zaion frankismoaren aurkako mezurik onena erorien monumentua eraistea da. Eraispenaren aldeko elkarte memorialisten elkarteak manifestazioa deitu du urtarrilaren 18-erako, larunbata 18etan. Erorien monumentutik Gazteluko plazaraino. Bi arrazoi daude deialdi honetarako. Bat, Iruñako udalari eta Nafarroako gobernuari eskatzea berriz ere erorien eraistea. Memoria demokratikoari eta Nafarroako ikur frankisten erroldari buruzko legeak betetzearen arduradun diren aldetik. Eraikina ikur frankistak ezabaztea agintzen baitute. Bi, PSN-ren, EH Bilduren eta Geroa Bairen zuzendaritzei eskatu nahi diete intsumiso deklaratu dituztela eurek onartutako legeak eta resignifikazio akordioa eraispen akordioarekin alde desatela. Jakintsuak izan daitezela. Ez desatela akatzean jarraitu, eta bat, egin desatela erorien monumentua eraisteko herritarren aldarrearekin, Nafarroan frankismoaren biktimak humilatzeko simbolorik handiena baita. Gaur, ozen eta argi esan nahi dugu frankismoaren biktimek eta memoria elkarteek monumentu hori eraisteko aleginean jarraitzen dugula, eta borrokan jarraituko dugula lurrean ikusi arte, duintasunaren eta egia ezagutzeko eskubidearen alde, justizia egin dakigun eta frankismoaren biktimei aurre egiteko eskubidearen alde. Nafarroako gizartearen eta gizarte eragileen laguntzarekin lortuko dugu. Monumentua bota dezagun, eraitzi orain.